Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Hilabeteko lehenengo eguaztenetan eta azkenengo eguaztenetan hementxe izaten gara Eusko ikaskuntzaren tarte honetan. Gaur bere bagatoz eta ganera gonbidatu eta guzti. Gaur 1720 urte ingurura egingo dugu atzera. Eta nok esango leuken antzerkiaz de egingo dugu berba. Eusko ikaskuntzatik behin baino gehiagotan hementxe gonbidatuta izan dugu Jose Mari Belez de Mendizabal eta gaur ez da gitxiago izango Eusko ikaskuntzatik hementxe buru belarri bilidalako beharrean. Testua moldatzen, loke antzerki taldeko kide moduan belanean, eta Eusko ikaskuntzako kudea zailebe badugu. Baina zelan ez, geure gonbidatu bebai, Jose Mari ondo etorri. Eso. Zelan zagoz? Ongi, zeuek bebai. Ondo ederto eta acto para la noche buena antzerki lan berezi hau ezagutzeko gogoz gara. Esaten izan dugu atarian Jose Mari denporan atzera egin behar dugula, ezta? Denporan atzera 1720 urtera, ze antzerki lan hau orduan edo inguru horretan sortutakoa da. Hori da, bai. Bai, 1682an jaio zen bere egilea, Pedro Ignacio de Barrutia, Aramaixon jaio zen, eta bueno, kalkulatzen da, nahiz eta zehazki ezin daiteken esan, kalkulatzen da, bueno, 1720an edo gutxi gora bera idatziko zuela, ez da, orduan, bai, 200 urte atzera egin behar dugu, bai, horrela da. Bai, atzera egin behar dugu, gero aurrera egiten jarraitzeko. Hori da, eta, bueno, hori da pizkate ere, orain doke antzerki taldeak hartutako konpromesuaren zera, ez da, neurria edo. Izan ere, obra hau antzestu izateko atzera egin behar izan du, baina egileak berak, Barrutiak berak bere egunien egin zuen moduan, berak sekulako modernitatea eman zion obrari, orduko teknikarik aurrerako jenak erabili zituen. Eta gaur egun ere, tokian zerkitaldeak hori egin nahi izan du, pizkate egokitu gaurko erara, gaurko estilora, gaurko bizimodura, eta orduko girotik gaurko girora ekarri nahi izan dugu. Bai, Pedro Ignacio Barrutia aitatu dugu hemen,
Bueno, bera ibilizan antzerki obra honetan, doke antzerki taldea apur bat ezagutu gurako geunke Jose Mari zuzeu, hemen bere bazabiltz, lagunduko dezkuzu? Bai, bueno, Arrasaten jaio zen, doki antzerki taldea dela 4 urte, orduan ekoiztu zen obra batekin, eskuak elkarri zeneko obra batekin, eta gero horri jarraipena emateko taldetxo bat sortu zen, obraren inguruan, eta pues, lehendabiziko erronka izan zen hain zuzen barrutiaren obra tauraratzea. Barrutiaren obra nitakitalarik behintzat aurreko mendeurrenean, hau da, 20. mendeurrenean, pare bat bidez bakarrik taularatu zen, eta zorionez nik neronek biak ikusi nitun, 60 inguruan, 65-6 inguruan izan zen aurrena, zuzen Arratiako talde batek eginda, oraindik bere kideak hortxe dabiltza, Buru Belarri, eta bigarren aldiz izan zen 82an, hain zuzen, barrutiaren mendeurren, barrutiaren jaiotzaren mendeurrena nolabait ospatzearen. Eta izan zen, orduko Oiartzungo intxizu taldeak egin zuen, eta, niri iruditzean Arrasate inguruko talde batek ere hartu behar zuela obra. Orduan, eskuak elkarri obra horretan ibilitako lagun batzuengana jo nuen, animatu nindun, eta osatu zen antzerki taldea, osatoki antzerki taldea. Nik neronek hartu nuen obraren testua, egokitu nuen bizkate gaurko erara, lehen komentatu duen bezala, eta horretan ari gara. Horretan zabiltzea. Bai, 2 urtez. 2 urte baino ezkero, hori da. Atalak, eskenak, kantuak, hizkuntza, horrek gorde egin dira. Bai, noski, barrutiaren obra ere azopa notxeuena oso interesgarria da, Euskararen aldetikan ere bere baloreak dituelako, 20 urteko euskera da, interesgarria da alderdi linguistiko batetik ere. Hori nolabait zaterren sakrifikatu egin dugu, izan ere gauza asko ez ziren bat ere ulerterrezak, gaurko ikusliarrentzat. Ordan hori pizkat ikutu batzuk eman dizkiegu, ezta? Esan behar da ere alderdi etnografikotik oso aberatsa dela obra, eta gaur egun ere gauza batzuk interesantea, baina gaurko erara moldatu beharrekoak, eta nolabait aldatu edo okitu behar izan ditugula, aspektu batzuk edo alderdi batzuk obran, ezta. Hori, eta, hizkuntza zer esanik ez, hizkuntza nahiko komplikatua zen gauza askotan, ikusliar arruntak ulertu alizateko. Jose Mari, honek lan handia eman dutzu, beste dokumentau, ikertu? Nik obra hau, lehen komentatu dudan bezala aspalditik ezagutzen nuen, barrutiaren gaineko ikerketa lan batzuk ere eginen dituen, orduan, horrek ekarri zuen nik nolabait ohituta nengoela, barrutiarekin, orduan, horrek ez dite lan gehiegirik eman, importanteena izan da, dolki antzerki taldeko ekideak, nolabait, barrutiaren esanetara edo ipintzea, hori izan da komplikatuena edo saldiena, zorionez bikain aritu izan dira, eta nik uste dute, igaz Aramaion Arrasaten eta Zerian, Agurainen ere, eskaini genuen obra, eta aurten Iruñetik hasiko gara, abenduaren 13an Iruñan hasiko gara, Donostian gero pare bat egun, 20 eta 21, abenduaren 20 eta 21, gero Markina dagoaz, Markinan abenduaren 23an egongo gara, eta azkenik amaitzeko obra honekin gaian ikustu utziko dugula, 29an Aramaitxuan bertan emango dugu, azkena. Eta bitartean, esan behar da bai, Euskal Telebistarako saio berezi bat egingo dugula, izan ere interesatu dago grabatzeko. Leitu ze, Berto? Bai, behintzat utziko dugu, gerorako utziko dugu, behintzat testigantza moduan utziko dugu, barruteren obra hortxe.
Gabonetako datak badatoz, Gabonetarako Jesusen jaiotzaren nondik norakoak antzesteko egindako obrea da, Jose Mari. Bai, lehen komentatu duan bezala modu original eta ausart batean, ezta? Nik uste dut barrutiak oso ongi ezagutzen zituela teknikak, antzerkiaren teknikak, lortu zuen, antzesleak herritarrak bihurtzea, eta, herriko seme alabok lan egin zuten beraien izen eta bizenekin. Orduko garaiko arrasateko giroko protagonistak izan ziren antzesleak, eta orduan nolabait esatearren arrasate bihurtu zuten Belen, eta, jaiotza nolabait kokatzen da arrasaten, eta orduan arrasateko akats eta bertute guztiak edo, bintzat, guztiako asko azaltzen dira obran. Bai. Hemen Jesusen jaiotzako personaia tradizionala badagoz, baina celebrekeria bai? Bai, noski badaude jaiotzako eta protagonistari nagusienak, Ama Berejina, San Jose eta Aurra dira, eta gero, beraren inguruan ematen diren, hainbat eta hor, nolabait, aria nolabait lotzearren, eta dago garaiko teatruan oso oikua zen barregarria, edo graziosoa, horrek ematen dio nolabait lotura bat, kohesio bat ematen dio, argumentu guztiari, eta gero, horren inguruan, gaude, orduko garaiko arrasateko celebre guztiak. Izan ere, barruteak idatzen zuen arrasaten bertan antzesteko. Diodan bezala, protagonistak herritarrak eurak direlako, eta orduan, izenak erabiltzen ditu, benetako izenak erabiltzen ditu protagonista moduan. Hemen, momentuetan, noski, aldatu behar izan ditu, protagonisten izenak, eta hori, gaurkotuz eta gaurko estiloan ipinita eta barrezan. Lau ataletan beraz, esaten izan duzu arrasateko herritarrak hor taulaganean. Bai, horrela da, eta, nik uste dut, modu harin eta modu zera batean, eta atsegin batean, azkenian farsa bada, farsa, zentzu honean, farsa, eta diot harin izan ere, obrari testu zati batzuk ere kendu behar izan dizkiogu, izan ere, garai hartan espazioa eta denbora eta beste modukoa ziren, obra agian, gaur egun, pastoalegin eta gertatzen den bezala, luzeska izaten dira, eta orduan, hemen ere nolabait, beste formato batera egokitu behar izan dugu, eta testu ere murriztu behar izan dugu, eta beste harintasun bat emotearren. Acto para la Nochebuena, hauxe da, beraz, antzerkilana, abenduan, oraindik bere badaukagu, beronegaz gozatzeko aukerarik, Bizkaian behi izango sarie, eta hemendik jaure entzulei gonbidapena egingo deutzague. Esaten izan dago Jose Mari Doke antzerki taldea, eta zuzeu ibili zariela hemen, beharrean urte biz
eta orain honexekin jarraituko dozue, telebistak bere grabauko dau, irratian beha aipatu dugu, aurrera begira zer? Ba, ikusiko dugu, asmoak badira jarraiketako beste obraren batekin, ez da horretan ari gara, ja, bueno, testu batzuk baditugu, egokitzapen batzuk ere egin ditugu, zaila da, izan ere, doki antzerki taldea amaterra da, erabat amaterra, Oraingoz? Parkatu? Oraingoz? Oraingoz ez da dauko bokazio hori gainera, gainera, bueno, pues hau urten zen nolabait, lagun giroan, lagun giroan, rasteko lagun batzuk elkartu ginen, eta, bueno, pues lagun giroan, aurretik ezelako oiturarik ez antzerkian, eta, bueno, pues horregatik, esan behar da, daipatu behar da, inundik, inolako dudarik gabe, eduki dugula sekulako zuzendari hon bat, Itziar Rekalde Gasteiztarra, eta, bueno, bera jaiotzez Bermeotarra da, baina Gasteizen lan egiten du, eta bera izan da gure zuzendaria, eta, bueno, berak lan egin du gurekin, eta, bueno, nolabait erakutsi digu antzerkiaren oinarrizko teknika bat, ez? Baina ez du inondik ere esan nahi, hortik jarraituko dugunik inondik ere gaina profesionaltasunien izan ere, zorionez, ala zoritxarrez, deno daukagu gure beste lana eta. Baina bai, amater moduan, gustatuko litzaiguke. Bakoitzak, alduen neurrian, eta neronek, gustu hartu diot, testuak moldatzeari, eta bueno, ideia batzu badira, eta, antzerle honak ere baditugu taldean, eta, beraiek ere, beraien doaiak, agerian jartzeko desiotan daude, eta. Eurek bai konforme egongo dira, ezta? Bai, noski. Bai. Musikeaz egin behar dugu berba Jose Mari, musikeak hemen badauka presentziarik, kontua da laguntzea eskatu zeuntzila musikari handi bateri, eta bera prest agertu zan. Bera Sabin Salaberri da, ezta? Obra honek behar du musikatua dago, eta euki dugula sekulako laguntza, sekulako laguntza, ni bezala beste amaixoar batengan, eta da inzuzen Sabin Salaberri. Sabin Salaberri, ja bere garaian ere, zerbait zeukan eginda, atopara txeguen lan honetarako, eta, guk hau, antzokietara eramatea erabaki genuen beraren gana jo nuen, eta bere laguntza guztia, bere babes guztia eskaini zigun, eta, musika moldatu du obrarako, eta oso musika bikaina da. Bikaina, bere ala ezagutuko dugun musikea ganera. Ezaten izan dugu Jose Mari musikeak be leku garrantzitsua hartzen dauala Acto para la Nochebuena antzerki lan berezi honetan, eta musikea jorratuko dugu bitarte honetan. Esena batzuk aurkezteko kantuak eta dantzak
sortu eta sartu ziren, kantak batzutan gazteleraz emoten dira, batez ere obraren zatiak nondik norakoak diran adierazteko, ganerako guztiak euskarazkoak dira. Eta musikearen ardurea musikari handi batek, Sabin Salaberrik. Musikaz egingo dugu berba, ez edozein musikaz. Esaten izan dugun moduan, Acto para la Nochebuena ezagutzen jarraitzen dugu eta musikeak badauka hemen lekurik. Leku apartekoa ganera, ze Sabin Salaberri ibili da musikeakaz beharrean. Geure artean da, Sabin, ondo etorri? Arratsaldeon. Musikea beti dauka lekua, Sabin. Jakina. Horrelako inkizunetan, musikak ere, bere garrantzia du. Berehala sartuko gara antzerki lan honetako musika kontuetan, baina konteko zu, zer doan zeure musikari bilbidea? Aspalditik, nire irakasketa lanak alde batera utzita. Orain, musika modu askotara erabiltzen dut, alde batera, pianoa jo, edo organoa jo, nahiz pein zuzentzen ditut nahiz koroak, nahiz orkesta txikiak, musika idatzi, musikari buruz hitz egin, musika zabaldu irratian eta horrela. Bueno, nahiko lat. Bai. Nahiko lan egoten da beti bere, ez da naiz eta irakaskuntza albo batera itxi, gero aurrera jarraitu behar arlo ezberdinetan. Oraingo honetan, Sabin, Acto para la Nochebuena antzerki lan berezi honetan ibili zara, honetarako denporan atzera egin behar dugu, 1920 urte inguruan eginda dagoalako, eta gaur egun ezagutzen den euskaraz idatzitako lehenengo antzerki testua da. Benetan bere oneri musikea ipintea garrantzitsua, ez da? Bat, zati batzu daudelako musikarekin emateko da abestuta eman behar dira zati batzuk eta musika aukeratzea lan txikitzu bat, bada. Gabonetarako Jesusen jaiotzaren nondik norakoak antzesteko eginda dago, beraz, giro horretan egokitu behar izan duzu musikea. Alde batez, giro horretan, eta bestalde, nola hau gutxi gura bera 1700 eta hogei inguruan idatzi zen edo arrasateko bizimodua prestatzen duen, hor pentsatu behar da, denpora hartan zein musik egiten zen eta zerakoa egiteko. Erreza izan da hori? Erreza eta ez zaila, hori badakizu ohitura izaten da, musik edazten eta bakarrik norberak egin behar duena da, momentu hortan lanean jarri eta musika bera etortzen da, eta etortzen dena idatzi eta hori. Bai, hemen obra honek lau atal daukaz, ez da? Eta, atal bakoitza gainera baditu ezina desberdinak. Eta denetan, sarrera antzerako horrelako lau bertzotako zatitxo bat gaztelera gainera. Dauka, pizkatxo bat ingurua, gauza zer ikusi behar den inguratzen edo giroa emateko. Eta horiek idatzita daude, lau bertzo, bere ritmo eta bere rimarekin, eta hori bere denporan, nik uste dut, kantatuta gauzea, denin artean, aktore guztien artean abestuta emateko izango zirela, eta horri musika aukeratzeko
gutxi gora bera nik erabili ditut, bajen edo denpora hartan erabiltzen ziren moduak. Hori alde batez. Gero beste testo batzuk, zuzen, barrutiak esaten du, abestuta, egun behar direla, ziren nota txiki bat. Eta orduan, urdiak edo mendiak, abesten du, ikusten du, testoa. Zein musikarekin abestuko zuten testo hori, testoa, gaur egun arte etore da, baina musikarik ez. Eta hor, egin behar duzu, lehen esan dudana. Momentu hartako giroan buru ipini, eta ze musika sortzen den. Eta? Zelangoa musika konforme geratu zera? Badaketzu, beti seme alabak munduko honenak izaten direzta. Bai. Naiz eta, analisi psikatxo bat egiten baduzu, betik akatzen bat, zerbait ikusi, alata guztiz ere, beti norberaren gauzekin, nahiko gustura gelditzen zara. Gustura, horrek balio dau. Eta horrak atzen bat edo ikusteak etzangura dau beti hobetzeko presgago zela, ez da? Jakina Eta, baina gauzak horrelakoa dira, eta badakigu beste munduko jendea izgarela, eta horretik gauza guztizonak ez ditugula egiten, betik hobetzeko denpora edo gara izango da. Beti, esperantzaz. Eskerrik asko. Zeuei galderak egitearen. Entzungo dugu Acto para la Nochebuena, eta orduan gozatuko dugu gehiago geure belarriak. Sabin Salaberri, mila esker, eta hurrengo batera arte. Beste bat arte bai. Jose Mari Bele de Mendizabal, mila esker geugaz izateagaitik, nik uste izango dugula zeuen barri laster. Nahi zuenian, Hori da, eskerrik asko eta alik ondoen izan. Nahi duzun arte, Hementxe izaten gara hilabeteko lehenengo eguaztenetan, azkenengo eguaztenetan neuzko ikaskuntzak bideratutako saioan. Acto para la Nochebuena, gaurkoan ezagutu duguna, 1720 urte inguruan egindako lana, gaur egun ezagutzen dan euskaraz idatzitako lehenengo antzerki testua. Pedro Ignacio de Barrutiak egina, Arama Joarra eta Arrasaten eskribaua notario izan zena. Lan honen izenburuak adierazten dauan moduan, gabonetarako Jesusen jaiotzaren nondik norakoak antzesteko egindakoa da. Baina horrez ganera, sasoiaretan Arrasaten bizi ziren hainbat pertsona eta orduko gertazkizunak taularatzen dira.
herria erabile eban horretarako barrutiak, arrasatearrak. Acto para la Nochebuena geure artean da beste behin.